Bata Donostiakoa, bestea Bilbokoa eta hirugarrena berriz Gasteizkoa. Eta zer jasotzen da dokumentazio edo liburuxka hauetan? Balerik eta behin azken 50 urtetan indarkeria mota desberdinek gure hiriburuetan eraildako pertsonen informazioa. Ez bakarrik izen abizenak edota adina baitere zelan bide zuten, non izan ziren erailak edota familia zuten ala ez. Eta aipagarria da lehen aldia dela horrelako dokumentazio batetan txosten berdinean indarkeria mota desberdinetako biktimak elkarrekin jasotzen direnak. Helburua zein izan da edo zein izango da Jaurlaritzarena informazio guztia udalei helaraztea, ondoren bertan udalerrietan bertako biktimak oroitzeko eta memoria sustatzeko jarduera ezberdinak antolatu ditzaten. Momentuz esan bezala 3 hiriburuetako dokumentazioa prest dute, baina datozen hilabetetan uda amaitu baino lehen gainerako udalerritako dokumentazioa ere prest izan nahi dute. 126 liburuzka argitaratuko dira, beste horren beste udalerriei dagozkienak. Euskadiko udalei beren udalerriari buruz dagoen informazioa ematea da erretratu horien helburu nagusia, tokiko esparruan biktimen memoria eta errekonozimendurako jarduerak bultzatzen laguntzeko.